Bueno, arratzalde hon guztioi, miren ziortzak izan dela, galetu dago ber, nik zelan indoten hor zintzili daukadan bideo bat. Bueno, bideo hori, hain zuzen dago eginda, notebook programarekin. Arbel digital batzuk, hau da, smart arbel digitalak, datoz notebook programarekin, eta notebook programak emoten da aukera alde batetik, arbelean idazteko eskuz edo boligrafo bateaz, bai, tableta baten bezala, eta gero, ekartzen dau, gehigarri moduan edo, gauza batzuk, tartean grabazioak egiteko aukera da. Arbelean egiten duzuna grabatu ahal izateko. Gauza biak erabiliz. Hau da, grabazioak egiteko grabagailua, grabadora aldugu erabili, baina notebook programa erabili barik, hau da, ordenadoren egiten dugun guztia aldugu graba, beste programa batzu dauz hortik online egitekoak, edo ontsa bertan erabiltzen nahi zen, hau da, debut kaptura de bideo batek ipine ban ikastaroan sarrera baten hori erabili zuela, eta hori nahi erabiltzen. Eta, bueno, mototasuneri, eta hemen agertzen daia grabatzeko aukeria. Hemen klikatuz, emoten dau, edo eskitorio osoa, edo lauki konkretu bat grabatzea, edo leio batzuk zabalik egonda, leio batean gertatzen dena bakarrik. Bai, baina, hau erabiliz egin deban. Eta notebook programak, barkatu, notebook programak, dauko matematikarako tresna batzuk, uste dut da notebook 11, baina, bueno, tresna hori zentotara eraman dituzten arbel digitalekin batera datorren CD-an agertzen da. Klabe bat behar da, eta, bueno, klabeak etorri dena espaizu duzituzu topatzen, esan eta bialiko izkizu. Bueno, matematikarako tresna honek daukona da editore potente bat. Formulak idazteko, Word dokon modukoa, baina askoz potenteagoz. Hemen agertzen da, algebrarako, deribatuetanako, estadistikarako gauza batzuk, matrizak idazteko, eta beste gauza batzuk, trigonometriarako, hau da, ja bereziki etoten gauza batzuk eginda. Beste gauza batzuk, bueno, lehengo moduan, hemen goian dauz, sarriago erabiltzen ditugun elementua, infinito adibidez, edo pi, edo olako gezia, edo desberdin, plus minus, ibili barren ameti bilatzen, edo erroa, edo, bale? Eta adibidez, nik ariketa horretan, egin deman ariketa horretan, basan, ez dakit ekuazio bat, x gehi bi, bider x ken bat, berdin, bide, zer nahi idazten. Ez da gizia etxik? Egiten den hau. Barkatu, Baia. Zer algo kuriosa, ontsi berdan egin dut nik aproba bat eta ondo idazten zuen, baina orain, nabile moten parentesia idazteko, Kurioso. Baina, ken zati bihute da, bueno, ez da egize gertatzen nahiakon teklatuari edo programari edo, bueno, asuntoa da. Hemen aldugu idatzi editatuta, nahi dugun ekuazioa, nahi dugun formula, nahi dugun funtzioa, nahi dugun adierazpena, nahi duzuna. Eta gero, nahi baldin baduzu hori, hemen boligrafoz edo, idaztea, hemen arratoia oso komplikatu da. Beraz, berton egiteko bideo bat, hobeto zauz arbelearen aurrian, justu gelan bertan. Horretarako behar duzu mikrofono kable luze bateaz, eta gela utzik egon, eta pasioetatik inore zibiltzea zeratataratzen. Eta, bueno, nik hola nahi neban hain justu zuk komentatzen duzun bideo hori. Notebook programarekin nahi ditut beste bideo batzuk behi etxian, dana editorea seginda, eta erabiliz, notebook programak berak dituen beste tresna batzuk, bueno, nahi izan ezkero, beste momentu baten aldira
ikusi, bai? Vale, bueno, honekin nahiko duzuen edo duzun, vale? Venga, gero arte.